Soziolinguistika deitzen diogu gizartearen eta hizkuntzaren arteko harremana lantzen duen edo aztertzen duen jakintza eremu zabal horri, ezta? Eta eremu horretara bere ekarpena egitera datoz, disiplina ezberdinak, ez? Hor ditugu soziologia, antropologia, psikolinguistika, zuzenbidea, hizkuntzalaritza, ez? Mila alorretatik egiten zaio ekarpena soziolinguistikari, gizartearen da hizkuntzaren arteko azterketa horri. Eta badago horien barruan atal bat, demolinguistika izenekoa, eta gu pixka bat hor kokatuko gara. Demolinguistika zer egiten du? Demolinguistika egiten duena da, hiztunak beraien ezaugarrien arabera multzokatu, taldeak egin, hiztunen ezaugarrien arabera, eta horiek zenbatu. Orduan, teknika demografiko eta soziologikoak erabilita, inkesta, zentzu eta bestelako neurketen bidez, zenbatzen dira hiztunak, eta horrek ematen digu informazioa pixka bat hizkuntzaren egoera maila makro batean zein den ezagutu ahal izateko. Ez da berria hiztunak zenbatzeko ohitura hau, 19. mendearen erdialdekoak ditugu lehenengo zentzu linguistikoak, Prusian eta Belgikan eta abar egin izan zirenak, eta geroztik hiztunak zenbatzeko ohitura hau zabaldu da munduko toki askotara. Euskal Herrian lehenengo datuak, badago aurrekari bat, 1920 urtean Bilboko udalak egin zuen erroldan hizkuntza gaiak neurtu zirelako, baina salbuespen bat izan zen. Horrela modu sistematikoan, esan daiteke, 1980 hamarkadatik aurrera jaso izan dela Euskal Herrian informazio demolinguistikoa modu sistematikoan. Tira, eta zertarako balio du demolinguistikak? Soziolinguistikaren barruan beste adar askok informazio oso baliotsua eskaintzen digute, eta beste alderdi batzuetatik demolinguistikak baino xeagoa eta aberatsagoa. Adibidez, ez dakit, hiztunen motivazioetan edo gertaera soziolinguistikoen konplexutasunean sakondu nahi badugu, segurazki demolinguistika ez da izango tresnarik egokiena. Baina demolinguistikak bai balio digu hizkuntzaren egoera maila makro batean aztertu nahi badugu, hizkuntza ze punturaino dagoen indartsu edo ze punturaino dagoen ahul, hortarako tresna bereziki baliogarria da. Ez maila handiko argazki hori egiteko, eta horrekin batera bilakaerak aztertu ahal izateko, hizkuntza indartzen edo ahultzen ari den, edo konparatzeko eremu ezberdinetan, lurralde ezberdinetan hizkuntzak duen egoera, edo pixka bat hizkuntzaren egoeraren krokis orokor bat edo mapa orokor bat egiteko. Eta pixka bat hortan ahaleginduko gara. Zehazki, nire azalpenaren edukia atera du gehien bat, hor izenburuan azaltzen den tesi lan horretatik, iaz aurkeztu nuen tesi lanetik, hortik aterako dugu nagusi. Tesi hortan zehazki, honako lau galderei erantzuten saiatu ginen. Batetik, lehenengo argitzen saiatu ginen, zen olako ardatzei erreparatu behar zaien hizkuntza gutxitu baten egoera baloratzeko. Esateko, hizkuntza bat osasuntsuago edo ahulago dagoen. Eta galdera horri erantzuteko jo genuen teoria soziolinguistikora. Nazioarteko teoria soziolinguistikora, zehazki Fishmanen ekarpenera eta minorizazioaren soziolinguistikaren ekarpenera, eta aztertu genuen, ze alderdi, ze aldagai multzo dira funtsezkoak esateko hizkuntza baten osasun egoera zein den, nolabait esateko. Eta hori iritsi ginen ondorio batzutara. Eta gai horiek zehaztuta, bigarren galdera izan da, nola aztertu dira ardatz horiek, gai multzo horiek, lehenengo Euskal Demolinguistikan, orain arteko gure tradizio soziolinguistiko kuantitatiboan, nola aztertu izan dira alderdi horiek, eta bestetik nola aztertu dira horiek beak munduko beste toki batzuetan. Gehien bat hizkuntza gutxituak dauzkaten beste toki batzuetan. Pixka bat, perspektibak edo ikuspegiak zabaldu nahirik. Behin bi galdera horiek erantzun da, hirugarren galdera izan dugu galdera metodologikoa, eta hor landu dugun galdera, egin dugun lanketa izan da, adierazle berriak sortzea, pixka bat euskararen egoera zertan den jakin ahal izateko, informazio berria, orain artez zegoenaren osagarria izan daitekena,
hori lantzeko adierazle batzuk landu ditugu. Zehazki 137 adierazle landu ditugu, eta berez tesiaren ekarpen nagusia hori da, pixka bat egin den lanketa metodologikoa. Eta hori egin ondoren, laugarren galdera izan da galdera empirikoa, eta izan da, adierazle horien emaitzak irakurrita, zer esan dezakegu euskararen egoerari buruz. Nola dago euskara, datuen argitan. Eta gaurko ondorengo azalpen hauen edukia, laugarren galdera hontan, galdera horren erantzunean, hortara joango gara. Pixka bat datuen bidez eta azaltzera, zein den euskararen egoera. Esan behar da, egin dudan lanketan ez dudala datu bakarra ere, gaur, ondorengo aurkezpenean datu asko erakutsiko ditugu. Esan behar da, datu horietako bakarra ere ez dela zuzenean nik egindako ikerketa baten emaitza, eta alderantziz guztiak dira Euskal Herrian dauden iturrietatik hartutako datuak. Esan behar da Euskal Herrian aldertatik zortekoak gerala, hizkuntza gutxitu gehienek ez dutela gu daukagun informazio kuantitatibo kalitatezko neurriko informaziorik, ez daukatela. Gurean beste toki askotan baino informazio ugariagoa eta aberatsagoa daukagu, inongo zalantzarik gabe. Eta baditugu, inkesta soziolinguistiko bat, 5 urtean behin egiten dena Euskal Herri osoan, eta pixka bat teoria soziolinguistikoak funtsezkotzat ematen dituen alderdi guztiei buruz, informazio zabala eta baliogarria jasotzen duena. Esan behar zela lurralde osoan, hori ere, ezaugarri garrantzitsua da. Baditugu erabileraren kale neurketak, erantzuna aitortuetan beharrean portaera errealak behatuz kalkulatzen dena, eta horrek badu bere balio berezia, eta baditugu biztanleri zentsuak EAN eta Nafarroan. Eta horiek eman aldi gute udalerri mailako edo maila lokal oso bajuko informazio xea. Eta hori baita ere oso garrantzitsua da. Daukagun utxune nagusiena segurazki horrekin loturik da iparraldean ez daukagula zeek egiten dituen zentsuetan ez dela biltzen hizkuntzari buruzko informaziorik, utxune handi badauka dakar hizkuntzaren egoera lurraldean aztertu nahi dugunean. Eta hori gehitu behar zaio baita ere, 2021 bateko zentsuan, Nafarroan ere orain arteko tradizioa etenez, ez dela bildu etxeko erabilerari eta lehen hizkuntzari buruzko informaziorik. Baina, hala eta guztiz, orokorrean informazio masa handia daukagu, eta horrek, posible egiten du, pixka bat egoeraren krokiz orokor hori, era nahiko egokian marraztu alizatea. Azalpenekin hasi aurretik esan orokorrean ia beti arituko gerala Euskal Herri osoari buruz, 7 lurraldei buruz, salbuespen batzuekin. Datu iturria, erabiliko dugun datu iturria zentsuak direnean, iparraldeko informaziorik izango ez dugunez, hegoaldeaz arituko gera. Batzutan arituko gera gehienetan Euskal Herriari buruz, eta beste batzutan hegoaldeari buruz. Eta datuekin eta azalpenekin hasi aurretik, ohar bat, naiz eta luze xamar joko dugun gure azalpenetan, esan behar da azalpen hauek batzutan nahiko brotxa lodikoak izango direla, ezin izango dugu segurazki datu bakoitzak edo grafiko bakoitzak beharko lituzken ohar metodologiko guztiak egin, bestela izugarri luzatuko litzakelako azalpena. Orduan, kontuan hartu ezaugarri hau ere aurkezpena ikusterakoan.